estrategia mota, bata amankomunean egiten genuena gelako guztiok. Eta hori izaten zen oso hemengoa, tabernaz taberna edaten joatea. Gibelerako txarto, baina hizkuntzarako ondo zetorrena, ez? Horretatik aparte, nik ez nuen euskaldun bakarra ere ezagutu, garai hartan. Eta egia esan ezagutu nuen lehenengo mutilarekin gaur bizinez. Geroago konturatu naiz horretaz, ez? Nik egin nuen izan zen euskal girua bilatu. Topatzen, ezagutzen ez nuen horren bila joan. Orduan, behin eta berriz bertsolariak entzutera joaten nintzen, tutik ere ulertu gabe, baina amorratuta besteek barre egiten zutenean eta nik piperrik ere ulertzen ez nuenean. Eta amorru horrekin etxera joan eta liburuak irentzi egiten dituen. Eta beti alegindu nintzen euskal girua bilatzen ez zegoen lekuan ere. Eta bilatu ezkero aurkitu egiten da. Denborarekin gelan bertan unibertsitatean ikaskide euskalduna zeuden, etxe bizitzan ere bai, gutxien espero nuen lekuetan euskaldunak aurkitu nituen. Nire ustez erdaldun hutsak zirenak. Beraien bila aritu horretik. Anaiekin batera eta sartu ginen, ez dakit nola ditu, proiektu hortan edo, bueno, euskera ikasteko proiektu hortan, ez? Eta serio sartu ginen. Ez gu bakarrik, gure neska lagunak ere bai, eta denok sartu gure arteko harremanak ere euskeraz edo, bueno, egiten genuen euskera kaskar hartan, hasi ziren garatzen, eta bestalde euskaltegiko klaseak emateaz aparte irratia entzuten duen. Irratia nahi importantea izan zen, garai hartan gogatzen nahi, sukaldean eta Baskari prestatzen nahi nintzela eta egunero entzuten nuela, ez? Euskal irratia, eta izan zuen bere garrantzia, ez? Belarria lantzeko eta prozesu hortan. Gero saiatu nintzen, bueno, alnuen alde guztietatik, ez? Prentza irakurtzen, literaturan aurkitu nuen oso altxor niretzat preziatua, aurkitu nituen 2, 3, 4 idazle nire gustokoak, eta oso importante izan zen niretzat. Gainera erakutsi zidaten bazegoela hor mundu bat eta gauzak egin zitezkela euskeraz oso modu interesgarrian, ez? Eta, bueno, gero nola suerte handi izan nuen harremanetan eta, bueno, hor musika munduan eta sartu nintzen harremanetan idazle hoiekin eta kolaboratzaile hoiekin. Eta, bueno, suertatu zen oso aberazgarria. Gero ja nik uste dut gauza joan zirela, bueno, nahi gabe, ez? Hitzak egin eta bestia eta musikariekin ere lete zela eta laboa eta konturatu gabe sartzen zara, murgiltzen zara ja mundu hortan, ez? Eta geroztik nik esango nuke, erresa izan dela eta momentu enten, niretzat euskeraz bizitzea edo, bueno, euskeraz eta gazteleraz, baina euskeraz gehien bat, gauza naturala dela. Nik lana